Aspalditik zeukan ahaztuta lan haiek, baina segituan jarri zen horretara sorginek izan ohi duten arrandiari gabe, ezkutuan bezala, ia bere burua frogatzeko. Ordurako bizitza eta gizakiak nahikoa ezagutzen zituenez, bazekien ahalmen haiek oso gaizki hartu zitezkeela, jendeak zegokiona baino gehiago jakin nahiko zuela. Horregatik, egun oso bat eman zuen eskainien nahi zuen zerbitzuari buruzko afixa idazten. Eta baita beste proposamen batzuk ere, zerikusirik ez zutenak karta irakurleek eta era guztietako igarleek jendeari eskaintzen zizkiotenarekin, eta are gutxiago horregatik kobratzen zutenekin. Tomasi eskatu zion egurrezko aulki bat egiteko, oso trebea baitzen zurgintza lanetan. Kuxin oso erosoak jarri eta nolabaiteko aterkia ezarri zion, eguzkitakoa ere egin zitekeena, euri zein eguzkitatik babesteko. Eta kontsultako aulki hura ilusio eta desilusio herrien arteko bide erdian kokatu zuen. Ez zitzaion bezerorik falta. Batzuk loteria tokatuko ote zitzaien galdezka zetozen, eta ezbaik loterian jokatzeko erantzuten zien. Beste batzuek lana aurkituko ote zuten jakin nahi zuten, eta aukera guztietara aurkezera animatzen zituen. Ikasleek zein azterketa jarriko zieten galdetzen zuten, eta ikastea aholkatzen zien. Seme-alabez kezkatuta zuden gurasoei haiengan konfiantza gehiago izateko esan ohi zien, eta maitasun kontuan baztertuta sentitzen zirenei beti ilusioko bidean aukera berri bat zegoela ziurtatzen zien, eta puntu finko batera begiratzeari usteko eta ondoan zituztenengan arreta gehiago jartzeko aholkatzen zien.